Ikusi daitekeenez, Moriako kanpamendua erabat suntxituri dago. Atzo gaueko bigarren suteak, ba, zutik geratzen ziren denda bakarrak erre ditu. Baina suteak orain bestelako krisi bati eman dio lekua. Izan ere, atzotikan, milaka eta milaka pertsona mitilinera bideko errepidean harrapatuta geratu dira. Inolako asistentziarik gabe, uri gabe, janaririk gabe. Eta lo edo gaua pasatzeko inolako aterperik gabe ere. Izan ere, Greziako gobernuaren berehalako erantzuna, polizia eta militarrak mobilizatzea izan da. Larrialdi egoera deklaratu dute uartean datozen lau hilabetetarako. Baina momentuz, gobernuaren partetik ez da inolako asistentzia sanitario-humanitariorik bideratu jende honi laguntzeko. Eta ardura hori uartean lan egiten ari diren jekaek bere gain hartu izan dute, orain arte. Besteak beste, gaur goizean, zaporeakek milatik gora otordu nola banatzen zituen ikusi dugu Lideleko supermerkatuan. Baina beraientzat hemen lan egitea ere oso gauza zaila da. Izan ere, bueno, kalean dagoen jende hau, azteko milaka pertsona dira, eta bestetik nekatuta, haserre eta goze dira. Kaos egoerak, borrokak, normalak dira alako egoera batean, eta ez da jikaia hoitako langilek ez da katinolako laguntzarik gobernuaren partetik. Orain batean, Moriako kanpamenduan estanda bat egonda. Ez dakigu zehazki zer, baina ikusten degunez egoera erabat kontroli gabe dago hemen oraindik. Suak oraindik kanpiztuta daude. Suhiltzailerik, bueno, batzuk badaude hor, baina ikusten degunez jendea oraindik hemen korrik ateratzen da. Egoera ez da bat segurua hemen dauden pertsonentzat. Oraintxe bertan, sute bat piztu da berriz hemen Moriako kanpamentuan. Suhiltzaileek lanean jarraitzen dute gogor, sugarra kontrolatu nahian. Baina egoerak kontrolpean egon gabe jarraitzen du. Hemen oraindik jendea dago. Alditun gauza berreskuratzen eta alde egin nahian. Baina ez dagaten ora joan oraindik. Denak Morien guruan eta errepidean zehar bilakatzen ari dira. Suddenly said for us that we should came out from our tent and they want to give fire all of place, all of tent. We don't know what should we do. We are compelled, we was compelled to go out from our tent. Finally we go out from tent and they give fire all of place. You can see there are so the situation of Moria is so bad, no water, no food, no doctor, no, it's not anything for helping or another things. We have the refugee of Afghans or Somalia, all of refugee are not have any house to live and not have any things for eating, not water, not anything. Now people are live in forest, in street. We not have any place for living. Herritar daude, bidea blokatzen, bi kamioi ipini dituzte hor, gobernuaren eraikuntza ibilgailuak kanpamentura joan eta berrerikitzen hasi ez daitezen.